Aitaren eta Semearen eta Espiritu Santuaren izenean. Amen. Jauna zuekin eta zure espirituarekin. Senideok, aitorrentzako humiltasunez, gure pekatuak, misterio santuak behar bezala ospatuan izateko. Erruki jauna. Eta ez dugu modurik izan, hemen meza ospatu ahal izateko.
gaurko honetan, Santa Engrazia egunez, ementxe elkartu gara, usadioak eta tradizioak eta mantenduz, gure aurreko egatik jasotatuak. Azken finean, pertsona bati, famili bati, herri bati, horrek ematen baitio bere nortasuna. Aurreko egatik jasotako gauza hoiei eustea eta ondorengoei ere pasatzea. Horrek ikaragarri balio baitu. Eta hemen txelkartu gara biki edar honetan, Santa Engrazia egunez, eta Santa Engraziari laguntza eskatuz. Edo, hobekin izan da, jangoikoari Santa Engraziaren bitartez. Azken finean, santuak bitartekariak baitira, baina guk zuzenean jangoikoari errezatzen diogu beti, eta haiek laguntzen digute modu honetan. Santa Engrazia, berez, erromatarren garaiko Virginia martiri bat izan duzen. Bera, Portugaldarra, Portugalen jaioa Pragan, baino, gero, Zaragozara, gara jartan, Cesar Augustara aiatu zena. Eta han, egin zuten kristau izan egatik, dezio emperadorearen garaian, halako persekuzioan izan duzena, batez ere lehenengo hiru mendeetan, kristautasunaren hasiera etzen, bat ere erreixa izan, pentsatu behar dugu, jaio zela Israelaren artean, hasieran gehienak judutarrak zira, hamabi apostoluak eta lehenengo Jesusen ikasle duzi, eta aurreneko artean judutarrak zira, eta garaian da, judutarrak zauden, erromatar imperioaren bentean, da politikoki ez zuten inongo boterik beste aldetik ere, pentsatu behar dugu, gehienak nahiko pobreak eta izaten zirela, hamabi apostoluak batzuk arrantzaleak, beste ez baino, azken finean netzen jende aberatsa, botere txua gara jartako presatuko jendeak. Kultura detik ere, ez ziren, esak emezake alako, zuten alako argi berezik, ez ziren pertsona kulturiak esaten modu, berak batzu bai, ikusten dugu, San Juanek bintzat, bat zekin idazten, eta evangelioan idatzi zuen, edo Mateok, edo Lukasek, Markosek, olako batzu bat zauden, baino generalean esan genezake jende sentzio bat zela. Eta gainera bi aldetatik persekuzio gogorak. Alde batetik judutaren partetik. Ikusten zituztelako, alako traidore bezala. Ikusten zituztelako, arrisku bat bezala haientzako. Eta bestetik erromatarren imperioaren partetik. Eta batez ere persekitzen zituzten erromatar imperioak emperadorea jainko bezala kontsideratzen zuelako. Egia da, ez zirela bereziki esan genezake intoleranteak beste religioekin. Erromak leku berri bat konkistatzen zuen aldiro, errespetatzen zituen hango idoloak, hango sasi jainkoak, hango ohiturak, baino haiek nola baite demostratu da zuten emperadorea guzti horiek gainetik antzegoela. Eta hortan kristautasunarekin ezin inolaz ere adiskidetu. Esan genezake, kristautasunak errespetatzen zuen jakina emperadorea, baina ez jainko bezala. Gizaki huts bat bezala baizik. Eta jainko bakarra Jesu Kristu aitortuz. Eta hoxe zen erromatar imperioak ametitzen zuela kristautasunean. Eta horregatik egondu ziren lehenengo hiru mendeetan batez ere persekuzio ez erabat persekuzio, baino tarteka egoten ziren alako persekuzioak pentsatuz modu hortan kristautasuna desagertaraziko zuela, suntxituko zutela. Baino horren, esan genezake, ondorioa erabat kontrakoa izan duzen. Esaten zuten, kristauen odola izaten zela, o martirien odola izaten zela kristau berrien hazi. Askotan, martiritza horrek, bizitza entregatze horrek, beste bihoz asko mukitzeko balio izan duzun. Jende asko harrituta gelditzen zen garaiartako zirko maximoan, esaten baterako Erroman ateratzen zituzten kristauak, eta hiru edo lau egun ezer jakarri zeuzkaten leonak haiek jatera, haiek txikitzera ateratzen ziren, eta kristauak salmoak kantatzen,
zerurako bidean bezala, eta horrek bihotz asko ere ukitzen zituen haiek espektakuloa ikustera joaten ziren, izugarrizko espektakuloa, baita ere gara jartako espektakuloa horako izan ziren, oso relak, gladiadoreak eta horako zeak, eta kristauak modu hortan martiri hiltzea espektakulo izugarria zen, baino, aldi berean horrek pentsarazten ziren, pertsona horrek fede sakona daukaten, eta fedeari usten diote azkenen arte egoerarik txarrenean ere. Munduaren zako ematen du ez duela deustako balioak gado dutela galtzaien ezen agertzen dira, baino jangoikoaren aurrean garaie eta ez bakarrik esan genezake alderdi sobrenaturaletik baita ere pixkeka pixkeka martirioien testimonioak jangoikoak martirioien testimonioaren bitartez lortu zuen erromatar imperioan erabat aldatzea eta laugarren mende bukaeran erromatar imperioak aurrena laugarren mendea sinan eman zuen tolerantzia dekretuak Konstantino emperadoreak permitituz kristau izatea eta laugarren mende bukaeran erlijio ofizial bezala bilakatu zen gehiengoaia kristaua zelako erromatar imperioan eta horrek gogorek hartzen digu gure fedea ez dela aurrera esan genezake, ez dela zabaltzen indarraren bidez, edo boterearen bidez, edo diruaren bidez, baizik eta jangoikoaren graziaren bidez, espiritu santuaren eraginaren bidez. Gaurkoan, santa grazia ospatzen ari gara honetan, eskatzen diogu, berak izan duzuen fede sakon hortatik ere guri eman dezaigula, fedeari eutxi dezaigula, estimatu dezagula bihotzetik fedea. Eta jakina zaindu bezala, guztiok, bereziki guztiko herria eta inguruko herri guztiak hemen daukagun debozio haundionetik. Eta egin ditzago gain gure eskariak. Eskatuko dugu horrena Santa Graziari bere laguntza, bere bitartekaritza eta oso bereziki sufritzen ari geran pandemia hau bukatu dadin, lehenbailen gainditu dadin. Eska dezaiogun jaunari. Osasuna, humorea, fedea, urte askoan, asko sakerino, ala izan da dira. Eta bestetik ere gogoan izango dugu, Azkoitiko Bernardita, oso gaixorik dagoena, jagoikoak indarra eman dezaio. Euska dezaio un jaunari. Jaunak, haietanak, eta gure bihotzetan dara mazkegun guztiak goiko zeruan hartu eta handik gure alde egin dezaten. Euska dezaiogun jaunari. Aleluya.
Ogi ardo hauek eskaintzen dizkizugu jauna Santa Engrazia martiriaren egunean. Haien bidez, beti, zeru auki dezagula gogoan Jesu Kristo gure jaunaren bitartez. Amen. Eskerrak emanez, aldarean zure sarbitzari onartu behituzulako,
eta barik eskatzen dizugu Kristoren gorputz odolak hartzen ditugunok Espiritu Santuak bat egin daitzala. Gogoan izan jauna, mundu guztian zabatu dira dagoen zeure egitzen. Erabaztu maitasun zora, Frantzisko maitasuntarekin, Frantzisko gure zeerekin, eta lizizon guztiekin batean. Gogoan izan jauna, bizeko itxaropenean joan dire gure esenikiak, bereziki hasieran enkomendatu duen dipuntu guztiak, eta gure herriko lako guztiak aritzazu zeure aurpegiaren argitan. Errotik izak izkiko harren, gu guztio betiko bezitza eritxin dezagun. Angoiparen ama Maria doatzuarekin, haren zenar Jose Santuarekin, apostolu Santuekin, Santa Engraziarekin eta gizan duzieta, zure edizkide izan diren Santuekin, haiekin batean moresten zaitugula, Jesu Kristo, zure semearen bitartez. Honen bitartez, honekin eta honen da, zurea eta jakoiko arduzik horrik, Espiritu Santuarekin batean, ospeta entza guztia, izanik Oh,
mundo pekatua kentzen duena zoriontsuak jaunaren baita deitua. Zaitzatela jaiko